Hitz egiten dut nostalgiaz, museo bat izango baliz bezala. Ondo dagoela joatea museo horretara eta bizitatzea, baina gero atera bardela museotik jende asko ordea gelditzen delako, hor bizitzera. Baina gertatzen zena zen San Osenkiren museoarekin obra asko zeudela ja erabat deterioratuta eta batzuk galduta gainera. Horregatik 20 urte bete zirela, hitz egin genuen ez, beste berriz ere garbitu garitu zenbait gauza, egokitu, gaurkotu, eta hori dela eta maiz zuzen ere gaurko aurkezpenaren arrazoia eta kalera egin ditugun zenbait gauzen azalpena. Lehenengoa, jeituk azaldu digu CD bilduma bat, katalogoen azkenean mugimenduak dela eta beste argazki berri daukagulako, horregatik barruan dauen kuadernilioan Imanolen testu ukigarri horretaz aparte azaltzen dira katalogo guztiak, San Osenki garatu zuen katalogoa, gero Metak garatu zuen katalogoa, eta gaur egun beraz nola gelditzen den San Osenkiren katalogoa. Bestaldetik ere bai digitalizazioa, egokitu dugula katalogo hori sarean mundu guztiak eskura ahal izateko. Hirugarren ez ere nereak oso ondo azaldu duen bezala, hitz egin VHS, Euskarri dagoeneko inork erabiltzen ez den Euskarri irretatik DVD-era pasatu dugu. Gainera, azpimarratu behar dut, nola banatu izan genituen VHS horiek ez, historia baita ere izugarri, elkartasun historia izugarri hori kontatu genenean hitz eginera eginek eta egunkariak gaur existitzen ez diren bi egunkari, denok dakigun bezala segatik ez diren existitzen, eta kaleratzerakoan orain, zabaltzerakoan aztertu genituela zenbait aukera ez, baina pentsatu genuen eguzki bideoakek egin behar zuela, egin duen lanarengatik, eraman duen errekorridorengatik eta ikusentzunezkoetan egiten ari diren lanarengatik tokirik aproposena hori zelako. Eta gero laugarren gauza, oain artea aipatu ez dena eta niri utzi didatena eta da horri aldearena. Aitzindariak izan ginen, esan ozenki, nire interneten gure espazioak izaten, lehenengo web disketxe baten lehenengo horri aldea guk sartu genuen hemen Euskal Herrian behintzat eta horrekin sekulako lana egin genuela, baina duela zenbat urte ziberespazioan galdu zen informazio guzti hura, eta aurten arduratu gara beste helbide batean esanosenki.comen informazio guztiari edo ahal izan dugun informazio guzti hori berreskuratzen eta airean, sarean sartzen ez, jende guztia surfeatu da izateko, baina baita ere eskura eta informazio konsultatu ahal izateko.